Gaurko plenuan hondakinen gaia landuko da, eta hortako udal gobernuak mozio bat sartu du. Mozio hori onartu da Bildu eta Aralarren bozkekin, eta gero oposizioan dauden PNV eta PSOEen kontrako bozkekin. PSOE eta PNV kontra bozkatu du eta behoiek saiatu dira pixkat gai hau behoien terreno eramaten, eta erabili dituen argudioak izan dira gehien bat, egun hauetan eta komunikabideetan erabilituen intoxikazio horiek ez. Ber konsulten behar deun, zatarra dala eta garestia dala, eta holako termino eta eraman duen pixkat gaia. Eta gure ustez gaia hori baina askoz garrantzitsua da, eta guk esplikatu dugu benetan Gipuzkoa bidere burutze baten da hondakinen gaian, eta zein da benetan gure apustua. Horregatik iritsi zaigu pixkat gaurko plenua garrantzitsua dela. Hondakinen gaia arazo bat bihurtu da, eta arazo bat bihurtu da momentutik, azkenean udaletxeak daka eskumena hondakinen gaiai erantzun bat emateko edo arazo ez izateko, ez? Bai, azkenen eskuduntza kasu honetan, ez, hondakinen kudeaketak udala duka. Orduan, paso honekin behintzat udalak jarriko ditu bere baliabide guztiak, ez? Benetan etorkizun hobe bat lortzeko asmoaz. Hori da. Azkenean, garbi dakauna da sistema honetan aktiboak, subjektu aktiboak herritarrak diala. Aldaketa emateko ezinbestekoak herritarrak dira, ez? Herritarrekin eramango aldaketa. Orduan, guk gure partetik gaurko plenoakin iten dugu gana esan zendan gure borondatia eta gure eskumena da enez hondakinak kudeatzea bezatia gu prest gaudela sistema, uneko 80 birziklatzen sistema horren alde egiteko. Oain zen behar da, eta hemen txedagako ez, zoritxarrez alderdi politikoak eta batez ere komunikabide handiak kontrakampaina handia egiten nahi dira, kontu honekin. Orduan guri dagokigu benetan herritarrei begiak erikitzea eta esatia zein da benetan etorkizuna, hemendikan goazela galbidea, guzta da bate jasangarri, orduan etorkizun, eta hondakinei dagokionean, etorkizun jasangarria hau lortzeko, eta nola murriztu, berziklatu eta berrerabili terminoietan funtzionatzeko, egingo ditugu aurrea behira bilera konkretu batzuk. Deitu ditugu herritarrak informatzen, eta asmoa zein da, hitzaldi batekin informatzen, atezateko zergatik amatu dugun guk bide hau, eta gero hortikan erabaki deu, ezinbesteko dalako herritarrekin bilerak itea. Bilera izango dira 7, ingo ditugu herriko auzo desberdinekin, eta baita ere ostalari, merkatari eta baserritarrekin. Azkenean, bakoitza bere kezka dazka, bere sektoretikan, orduan, saiatuko gara galdera nahi erantzuten. Azkenean, izan duen bezala aldaketa herritarrak diala kontan benetan protagonistak eta aktiboak, sujetu aktiboak. Bildu aurkezten duen mozioa, EAJak kontrako botua, PSOEk kontrako botua, Aralarrek aldekoa eta Bilduk ere aldeko botua, beraz, aprobatu zaten